Gantxoa. Behar bezala markatu gabea. Juanek ere erdi erdian utzi du. Bebetik bere buruari denbora eman ezongi. Olaizolaen sotamanoa. Juanen bolea biurria. Irekia Aimarrek bikain. Tanto ona, oso ona. Txokoan luze Aimarre. Eta pasatu egin du gainera. Bikaina izan da benetan. Eta Juan atxeden setera ator. Esertzera baldimadoa behintzat. Beste.